iritsi gara aizkeneko saiora, saio honetako aizken jardunera, eta horretarako gonbidatu dugu Gorka Lazkano, bera euskara irakaslea da eta itzultzailea ere bai, eta Errementari filmeko hizkuntza arduraduna ere izan zen, eta batez ere horregatik gonbidatu zaitugu. Ahoskera eta zinemagintza, zinemagintza eta ahoskera, euskararen ahoskera zinemagintzan, izenburu hori eman diogu aizken saio honi, hainbat arrazoiengatik, ikusteko, zer nola egiten duzen, baina zinemagintzak egia aukera ematen duela errealitate berriak sortzeko, errealitatetik pixka bat urruntzeko, pelikulak irauten duen bitarte horretan behintzat, eta urruntze hori baliatu nahi genuke guk ere ahoskeraren irakaskuntza, nolabait zurruna izan daiteken mundu akademiko horretatik ere pixkatxo bat urruntzeko. Plastikoki ikusteko ahoskeraren irakaskuntza hori nola egiten den zineman. Aurreko hitzaldian Juliak esan digu, antzerki egintzan pixka bat nola egiten den, da espero dugu gero ere guregana hurbiltzen denean argitzea gauza gehiago. Eta, guk nahi genukena da gaurko honetan zure esperientzia pixka bat gurekin partekatzea, nolakoa izan den. Ahoskera batzordearen ideia zabaltzerakoan, ahoskeraren irakaskuntza, bestelako gramatika eremuetatik urrundu daitekela aldarrikatu dugu behin baina gehiagotan, eta gaur goizean ere ideia hori zabaldu nahi izan dugu, ezta? Eta hizkuntzaren alderdi prosodikoari gehiago begiratuko dioen alorretara, hain zuzen ere antzerkigintzara eta zinemagintzara. Horietan ikusten delako ez dagoela ahoskera bat eta bakarrik. Pertsonaia bakoitzak bere ahoskera du, bere jantziak eta dituen bezala ahoskerak pertsonaia hori osatu egiten du, bete egiten du. Eta besteren artean, ahoskerak egiten du pertsonaia hori sinesgarri izan dadin. Eta pelikula baten sinesgarri ez bada pertsonaia bat, nekez onartuko dugu, ezta? Eta horregatik, ahoskera kontuak hain agerian agertzen direlako, zinemagintzara hurbildu nahi izan dugu. Zinemagintzaren historiari begiratzen baldin badiogu, ahoskeraren kontuak hain argi agertzen diren bi puntu aipatu nahi nituzke edo, bi momentu edo. Eta bata da, gertaera bat edo momentu bat, zinema mutua egiten zenetik, zinema hizketan hasi zireneko momentu hori. Ordura arte aktorek ez zuten hitzik erabiltzen komunikatzeko bestelako metodoak, mugimenduak eta bestelako bestera batera komunikatzen zuten, baina hitza sartu zenean arazoak izan zituzten. Aktore asko utzi egin behar izan zuten ez zirelako gai hitzarekin moldatzeko, dikzio klaseak hartu behar izan omen zituzten, eta hor ahoskeraren garrantzia hor gertaera horretan islatzen da, ez da? Berria zen zineman gertaera hori. Eta beste kasua aipatu nahi nuke My Fair Lady pelikula, 1964ean George Cukorrek egin zuena, Pygmalion antzerki obran oinarritutakoa film musikatua da. Aipagarria da aldagarritasun linguistikoa eta estilistikoa oso agerian agertzen direlako, eta ahoskeraren irakasgarritasuna pelikularen ardatza delako, argumentua delako, oso ongi islatzen delako pelikulan ahoskera irakatsi daitekeela. Ez dut kontatuko pelikula, baina, gauzatxo batzu zertzela da batzuk, Londonen kokatzen da, eta Eliza Doolittle izeneko neska bat, kale lore saltzailea da, eta kalean sartzen ditu loreak, eta kaleeko batek bezala hitz egiten du. Eta handago Covent Gardenen opera emankizun bat egonda, eta jende ateratzen ari da, eta bera loreak saltzenan. Eta handagoela, esaten dio norbaitek, hizketan aritzen da jendea, eta esaten dio norbaitek, kontuz hor polizia dago, dara apuntatzen ari da. Esaten dio, ez naiz polizia, fonetikaria naiz, ahoskerak apuntatzen ari zen gizonan, ez da? Eta orduan hasten dira hizketan elkarren artean, eta fonetikari horrek jendeak hitz egin ala esaten dio, zu alako lekutakoa zea eta zu bestelakoa, eta orduan hor ikusten da, aldagarritasunaren kontua.
geografikoa, baina estilistikoa ere, bai, esan dudana, ez da, kale saltzailea da, kaleko hizkera entzuten da, baina aldi berean operatik atera diren jende dotorearen hizkera ere entzuten da. Orduan, gizon horri, fonetikari hori da Higgins irakaslea, eta esaten dio 6 hilabetetan irakutsiko diola jende dotoreak bezala hitz egiten eta hartara lanpostu bat lortu ahal izango duela. Eta hori da, ez? Neska joaten da Higgins irakaslearen etxera eta han irakasten dio ahoskera, ahoskatzen. Eta, ikusi ez duenarentzat oso politia da, ez tramankulu desberdinak tresna desberdinak agertzen dira, eta horra aipatu nahi nuen, aipagarria iruditzen zait, pelikula horretan, aholkulari bat izan zutela, hizkuntza aholkulari bat, eta aholkulari hori izan zen Peter Ladefoget. Eta Peter Ladefoget da 20. mendean, 20. erdian egon den fonetikari handienetako bat. Testuliburu asko idatzi dituena, eta beraz laguntza ona izan zuten hor pelikula egiteko. Sarrera txiki honen ondoren gatozen gurera, euskarazko zinemagintzara, eta egia da azken aldi honetan loraldia egon dela euskarazko zinemagintzan, bai kopuruan eta bai kalitatean ere. Azken aldi sortea izan dugu euskaraz egindako pelikula ugaritu direlako eta gainera historia ederra kontatzen dizkigutelako. Eta hor sartzen da Errementari, Paul Urquijok zuzendutako fantasiazko pelikula, ezagutuko duzue, gehienok, 2017an estrenatua, eta bigarren karlistada ondoren kokatzen dena, ez da? 19. mende amaieran, Araban. Eta guri interesgarria egin zaigu Errementariren kasua azpimarratzen duelako, edo guri iritsi zaigulako behintzat, horregon dela publikoki egin den adierazpena izan da, hizkuntz laguntzaile bat izan dutela. Eta hizkerari garrantzia, horrek adierazten du, hizkerari garrantzia eman zaiola. Eta, horregatik, Gorka, gonbidatu zaitugu, gure gana, pixka bat kontatzeko, zer nola egin duzuen bide hori, nola iritsi zinen Errementari egitera? Egunon, zer baino lehen. Iritsi nintzen, txiripaz, esan dezagun, nik eginak nizkion Pauli, itzulpen txiki batzuk, bere aurreko 2 film laburretarako, eta luzea egin bertzuen momentuan, esan zidan, ea itzuliko tenion, berak aldez aurretik gaztelaniaz idatzitakoa. Eta, itzulpena egin, eta, gauzak komplikatzen joan ziren, komplikatzen edo, erabaki hartu genuen nunetik, euskara batuan egin ordez, euskalkien edo sasi euskal, ezakit, arabar kutsua zuen hizkera mota hori sartuko genuen nunetik, gauza pixka komplikatzen joan zen, eta ikusi genuen, ikusi zuten, filmean, gero errodajean eta horren gainean egoteko pertsona bat beharrezkoa izango zela. Eta, hasi nintzen, eta hori izan nuen. Lehenengo esperientzia nik My Fair Ladyn Foget hartu bazuten, aldez aurretik fonetikali oso garrantzitsua eta ezaguna zena, kasu honetan hartu zuten batere esperientziarik ez zuen pertsona bat. Eta konfiantza izan zuten nigan, eta nik nuen bezain ondo egin nuen, eta emaitza nik uste dut txukun xamarra galditu dela. Ze kontua da, garai hartako euskara islatu nahi izan duzuela pelikulan, ez da? Bai, hori aukera, nahi eta egindako aukera... Bai, hori Paulek buruan zeukana zen, berak nolabait zineman eta antzerkian eta halakoetan zaintzen den bezala jantziteria, musika eta bestelako ambientazio lan guztia, berak ikusten zuen ere, hizkuntza bera beste elementu bat izan zitekela hori guztia indartzeko, beste elementu bat. Eta hori buruan, ikusita ze garaitan kokatuta zegoen pelikula, euskera zaharra nahi zuela eskatu zian. Eta euskera zaharra pentsatuta, ez dakit nik ez nekin, behintzat nondik heldu, euskera zahar horri. Eta ikusten hasi ginen,
non kokatuko zen pelikula, garaia bagenekien, eta, bueno, hori ikusita, bi koordenatu horiek jakinda, burua zuzenean joan zitzaigun, garaia hartan Araban zertzegoen. Eta, pixkat irakurtzen hasi nintzen nik ere horri buruz ezer gutxinekien, eta ikasten, irakurtzen, ikusi genuen egingarria zela, hainbat elementu hartu, eta zerbait ulergarria aurkeztea. Bai, eta hor gainera Araba aipatu duzu, baina gehien bat hor, baina hizkera desberdin gehiago ere entzuten dira, alegia, hizkera aniztasuna entzuten da, Araban bertan kokatu duzuena, baina gehiago ere bai, aldagarritasun hori agertzen da, ez da? Bai, eta ez da lehenengo kolpean atera zen gauza, hainbat proba egin genituen, hasiera bateko testua batuan genuen, eta gero geruzak eranzten joan ginen, eta pertsonaia batzuk argi genuen Arabako hizkera edo sasi hizkera hortan arituko zirela, baina gero beste batzuekin zalantza, ezta? Bada pelikulan, ikusi duzuna jaingo duzue, badela alde batek demonioa, diputazioko funtzionario bat ere bai, eta esaten genuen, pertsonaia guztiei euskara berdina emango diegu, probak egin, eta, behintzat gure erabakia izan zen jotzea, hoiei instituzio infernua eta diputazioa instituzio gisa hartuta, hoiei batua ematea, hizkera estandarra ematea. Haien testuak ere, berez, hizkera jaso erregistroa ere bazen formalagoa, herritarrena baino, eta, batuak ere erregistroaz gain lagundu zezakeen hori azpimarratzen. Eta erabili ditugun hizkerak izan dira hori, azpimarratzeko, izaerak azpimarratzeko. Gero keinua egin genion Barandiarani, narratzailearen Patxi Arrementaria historioa arjasoa baita, keinua egin genion Barandiarani, narratzailea ataungo hizkeraz jarrita ez. Eta gero, badakin kilari bat herri dabilena, eta ura kanpoti datorrela azpimarratzeko, edo, gutxienez, kolore etxo bat emateko, euskera bat aukeratu behar zen, eta, Gotzon Sánchez izatez horre eta oihartzu aldekoa da, eta, pentsatu nuen, aliketan modu naturalenean interpretazezan, halako oihartzu aldeko euskera bat idaztea. Baina, gero berak ere, bere nasketak ditu, eta, libre utzi nion, nasketa hori guztiak. Bai, aurrengo galderera pixkat alde hortatik doa, aldagarritasun hori garbi ikusten da, bai dialektologikoa zuk esan duzuna, baina estilistikoa ere bai, ez da. Eta beste urrengo galdera litzateke nola egintzen duen hori, aktorekin aipatu duzu Gotzon Sánchezena, pixka bat libre utziz aktoreari, intuizioz, aktoreak... Gure kasuan, hizkera naturala bilatu nahi zen, baina taldea osatu nahi genuen. Hau da, herritarrek antzeko hitz egin behar zuten. Ezin zuen bakoitzak bere modura albezala egin, ez? Herri txiki bateko jendea da, eta gainera, zailtasun erantsia zen, guk asmatutako aldaera batean aritu behar zutela. Guk egin genua izan zen, besterik gabe, ez du merito handirik, da, Arabako euskerak, oinarritu nintzen Koldo Zuazok jasotako ezaugarri, eta nahiko modu sistematikoan eta eskematikoan dagoenez, erresa izan zen, haren Arabako euskera liburuan oinarritzea. Beste hainbat iturritatik edan nuen, baina batez ere hortik. Eta izan zen horko elementu emblematiko batzuk edo hartzea, eta besterik gabe Euskara Batuaren gainean aplikatzea. Gero ere saiatzen zara, esateko moduak, klasikotasun bat izan dezan, ez? Baina beti ere, lehenengo mailan ulergarritasuna jarrita. Eta horren arabera, hainbat geruza jarri, baina gero ulergarritasunaren mesedetan kendu. Berriz ere, atzera eta aurrera gidoian, hola ibili ginen, ez da? Elementu horiek hartuta,
aktoriari ematen diozu gidoia, eta paperaren aurrean bakoitzak nola esango duen hori, desberdina izan daiteke, ez? Orduan, ahoskeratik ere, irizpide batzuk zehaztu genituen, hor ere Koldoren laguntza izan genuen, eta, gutxi gora bera guztiek sinesgarritasun hori edukitzeko. Gero ere, proposatu nien, tik batzuk gehitzea, ez horrelako txorakeriak edo, edo, bai? Antzeko herriko moda edo pixka bat islatzeko, eta batzutan agian gehiegi zen, gero hori errodajean bertan, hor kendu, bai? Bestela zen, igual, alako keinuak, trampa txikiak, gutxi gora bera homogenotasun hori lortzeko. Eta gero, Euskara Batuari dagokionez, instituzioetako ordezkariei, eman genien, 87. araua da, ahoskerarena, euskaltzenaren, estandarra egin zezaten, besterik gabe. Hor, utzi nien libre, konfiantza nuelako, Eneko Sagardo eta Ramon Agirrek, egingo zutela. Hori izan behar nizun, bestea, ez? Aktore guztiekin ere ez dela berdin lan egingo. Ramon Agirrek edo Kandido Urangak daukaten ibilbidea eta hasi berri batek izan dezakena ere ez da berdin, ez da orduan horre lana ez da berdina izango. Eta gaina oso aritua denez jende hori, haien gandik ere jaso nituen gero errodajean bertan eta irakurtaldietan ere, hau ez da hobeto hola esaten badugu. Iradokizun horiekin ere, nik uste dut hobetu genuela gidoia. Lanaz, hori Juliak esan du, noiztik handabiltzan lanean horretan, eta nik uste dut lan txukuna egiten ari dela, eta Euskara Batuan ere modu sinesgarrian eta freskoan egitea badagoela. Eta besteekin, gauza bera, besteekin ere, lantzea da. Lantzea da, bai. Eta hor beste aldagai bat izan daiteke, dialekto euskalki idunak diren edo ez aktoreak, ez da? Euskalki iduna balin bada, baliabide hori ere badu, nolabait ere sorketa lan horretan, baino ez badu, edo? Nik uste dut ikasi daitekela baita. Bagenuen aktore bat adibidez, euskera oso gutxi menperatzen duena, oso gutxi dakiena, eta arekin, etxera etorri zitzaidan behin argitu zian, eta esan zidan, lagunduko diazu pixka testuna bideoiarekin. Egia esan, egin dugun saiakera hontan, nahiko erraz genuen, testuak ere ez direlako soluziak. Txapa handienak dira, funtzionarioarenak eta demonioarenak. Apaizak ere badu, Jose Ramon Argoiti aktoreak ere badu nahiko, izketa zaparra handi xamar bat elizan, baina oroar dira, nahiko testu laburrak. Baina hala ere, aktore honek bazuen beldur hori, ez? Nik ez da eta ondo esango dut, eta ondo, ez? Eta, egin genituen saio batzuk, berak bere modura hartu zituen apunteak, zera azentuak eta markatzen, eta nik uste dut oso txukun geratu zela bere interpretazioa. Eta beste, batzuek izango zuten, baziren aktoreak ez zeukatenak euskalkia, eta hala ere nahiko ondo egin zutenak. Hemen puntu honetan, Julia, gure lagunari, gehitu nahi nioke, berak ere eskarmento handia duelako, horrenako lanean, eta ziurrenik baduelako zer esanik. Nire esperientzia da, euskalkia daukanarentzako, nik proposatzen diledanean, beti da hori esan dezuna, batuan hasten zara lanean, eta gero egoerak esaten dizu, euskalkietara jotzeko aukera badagoela, baina euskalkidun aktore bati esaten diozunean, eta hemen zure hizkera erabiliko bagenu, baina guk oso gaizki egiten dugu, gure oso zatarra da, eta orduan hor konplexu guztiak azaltzen dira, ez? Eta orduan da pixkat erantzukizun hori emate aktoreari, joan herrira, galdetu familian, galdetu, ez da, ikerlan horretan jartzea. Eta gero ikusten duenean
izkera horrek balio duela holtza gainean, orduan aldatzen da izu, harri baloratu egiten du, eta geroztik egia da, eskolatik atera, eta hasten direnean haiek antzeslanak eta egiten, nahi posa handia ematen dit ikusteak nola bereizten dituzten erregistroak, nola dian gauza haien euskalkia sartzeko. Eta gero diferentzia da norberarena ez da euskalki batean egin behar danean, eta horria konplizeak behar dituzu. Adibidez baneukan bideo bat eskoriatzen estena bat, aktoriak ez ziren bertakoak, asmoa baneukan bideoa jartzeko, baina demora joan zaigu. Aktoreak ziren, Tolosarra, Legorretako bat, eta Aretxabaletako izkeran. Orduan, nola lortu hori? Beti inguruan ze jende mota daukazun, zeon Kepa Errasti zebilen gurekin, eta haren bitartez, konplizen bitartez. Guk konplize gutxi izan genezake, ze Arabako kasu horretan. Gainera zinean askoz ere bizkorrago lan egiten da. Bai, baina trampa egiteko aukera gehiago dago. Eta egiten dira trampak, baina askotan trampak egiten dira, argia ez dagolako ondo, atzean maleta bat agertu delako, eta hizkuntza da, geratzen da, gurean garrantzia ematen zitzaion, ni, toma guztietan aritzen nintzen, oharrak hartzen non esan duen gaizki, non esan duen ondo, baina hori gero ez da lehentasuna. Eta trampa hori badago, antzerkiak, bapatekotasun hori dauka. Baina entzaiatzeko aukera gehiago. Baita ere. Eta zineman ere egia da, lan jardunaldiak oso luzeak izaten direla, nekea ere nabaritzen da, eta azkenerako burua ez doa behar duen moduan. Garestia dela oso. Oso garestia, bai. Eta aktorek nola hartzen dute zuen interbentzioa edo laguntza edo dena delakoa? Ni oso agarrera txarra egin izan dira. Bai, adibidez Goenkalen eta horrelako serietan eta komisarioak zeudelako, ez? Eta orduan komisarioen lana izaten zen... Komisarioen lana izaten zen, bakaizki esan dezu, ez? Hori ez da hola, eta orduan aktore bati horre sekulako amorrua ematen dio, badato horre euskaltzain dira, hola esaten dut, Eta, baina gero, ikusten dutenian lan hau egiteak haien sinesgarritasunean eta sekulako saltua emateko aukera ematen diela, orduan ja taldekide bezala hartzen zaituzte. Horregin behar da, sekulako lana dago, hori, kontzientzia lan hori egiteko, ez? Bain gertatu zaigu, gero, etorri dala krisialdia, eta ni badara matzat azkeneko 7-8 urtean ez dut antzerkirik egiten. Egin ditugu oso antzeslan txikiak egiten dira, oso diru gutxirekin, eta obra handiak eta ia ez dira egiten. Ez dago dirurik horre oteko pertsona bat izkera zaintzeko, eta orduan ez dakit, iruditzen zait pixkat egin degula galdu, ez? Baina giro hori bazegoen, konturatu hitzak ze garrantzia daukan, egin daitekela lagundu iten dula pertsonaia eraikitzen, interpretazioan, bai, jendea sinisten hasita zegoen. Bai, eta horregatik, Gorkari deitu genionean ere, ideia hori zen, ez da? Lehenengo aldiz guri behintzat heldu zitzaiguna, horrela bazegoela norbait, horretaz arduratu zena pelikulan. Ziur nago bestetan ere egon dela eta lan egin dela. Baina ez horrela irudi bat publikoki agertu dena gainera. Ze galdetu izan dugu, hortan dabilen jendeari, eta hau nola egiten duzu edo nola baliatzen zarete honetaz, eta edo ezagutzen duzuen norbait honetan dabilena, eta erantzun garbiegirik ere ez dugu jaso. Orduan, Egian aipatzen ez delako. Gurean agian degarria zenez Arabako sasi izkera hortan egitea, agian horrek nabarmendu zuen figura hau. Baina, entzun izan dut, beste non baiten aritu izan dela. Ni bila zinean egiten, bai. Hor, bakarrik lehen esan duzuna, ez? Aritutakok beti
sensazio hori daukagu, aldugun moduan egiten ari garela, erreferentziarik izan gabe, eta... Bakarrik? Bai, eta ez dakit. Bai, ala da. Segurtasun handirik gabe, egin ala ikasiz, ez? Bai. Gero asko da ere zuk esan dezu, zuzendaria bera konturatu zela premia horretaz. Osa, zuzendariaren eskuetan ere badago hori, beak ez badu ikusten, eta entzuten dunean berdin baldin bat zaio natural, ez natural. Osa, testua normalean usten da aktorearen esku eta intzezu aldezuna. Eta gero hori, ze egoera parregarriak antzerkian hori, guain pixkat moda hartzen ari da euskalkian lan egitea, eta baina ikusten dezu igual famili bat, o kuadrilla bat, herri bateko kuadrilla bat, eta bakoitza bere euskalkian. Obra berean. Ba, hortako hobe batuan, ez? Ez dakit, arrarua da, ez da? Ez dakit, nola gabitzan denbora aldetik eta? Aretxabeletakoa, da, 3. da. Ibon, bai? Eta testu inguruan kokatze aldera, hau da, euskalki desberdine... Hau da, beldurra da, obraren titulua, eta hau da, herri txiki bateko plazan gertatzen zen, eta niri batuan iruditzen zitzaidan zala oso naturala, ez? Eta ordan hori, Aretxabaletara eman genuen, kepa errasti tartean zebilelako. Bai, baina ez duz ezebe kontagiau gure, eta hori.
Bueno, ikasi daitekela, ezta? Saiatuz gero ikasi daitekela. Ondo pasa, bai. Ondo pasa. Eta gero lotuta zulena galdetu duzunarekin, lan hau egiten danean, hitza lantzen danean, berdin da ze euskalkitan ari, zaren publikoak ulertu egiten du. Hau Donostian zen, eta ikusi duzu, jendia barre algaraka. Ulertu egiten da. Grabatuta dagoenean. Bai, hori da, bueno, jarri beste, ez? Askotan kezka izaten da, euskara ikasten ari den horiek ulertuko ote duten, ez? Eta zalantza hori, nahikoa dute, ez? Ezakit nik A2 edo B1 dauden ikasleak. Eta beti kezka hori, haiek ulertuko dute, baina nik uste dut entzutearekin ohitu egiten dela belarria, eta komeni dela baita ere euskararen koloreak entzutea, ez? Hori ikasi egiten dela. Bai, eta denbora behar da horretarako ere. Bai. Baina ereduak eskain ere, bai, Hori da. Komunikabideetan eta. Ederki, hemen txautziko dugu,